Herriaren memoria eraiki du lekukoen testigantzak, eta baldin bagara iraganaren memoria galdu ez dugulako da. Bere liburu berria aurkeztera dator esan da bezala, iraganaren lekukoa. Biba Xabier Irujo! Kaixo, Xabier! Arratsaldeon, ongi etorri! Hamarrekoa edo bostekoa edo nahi duzuna. Ongi etorri, eskerrik asko. Eseri lasai. Xabier, haze liburu puska, Bai, ederra. Ederra? Bai, Euskal Herriak merezi du horrelako liburu bat, ez da, Xabier? Horixe ba, bai. Merezi du eta behar du. Behar du, bai, behar ere badago, bai, ondia. Xabier, Jean-Paul Sartren esaldi batekin hasiko naiz, asko gustatu zait, iragana ere aldatu daiteke, historialariak etengabe ari dira hori frogatzen. Zer diozu? Esfidatu historialariekin. Ona. Bai. Batzuk esate dute historiografia dela gezurra iteko modu zientifikoa ere. Esaten da, bai, eta hala da. Eta hori da liburua idazteko arrazoien arteko bat. Beharrezkoa dela egia azalaztatu. Boizin egon nintzen hartzai zar batekin matatxarrian, eta horrek esan zidan, Xabier, eta zuk zarraiten duzu, eta irakasle naiz. Eta irakasle batek zarraiten du. Bueno, liburuak idatzi eta hola. Egia esate duzu? Bai, noski. Orduan liburu motzak izango dira, ze egiak gutxi okupatzen du. Oso ona. Oso ona, hori gogoan, hori ere apuntatuko dugu. Ze frogatu nahi izan duzue iraganaren lekuko liburuarekin, Xabier? Bueno, herri hau subjektu historikoa dela eta ez objektu historikoa. Beti idatzi da Euskal Herrian historia nagusiki kanpotik eta beste hizkuntza batzuetan. Eta beharra ikusten genuen barrutik, gure zenatik idaztea eta gure hizkuntzan. Eta, bueno, frogatu dugu, izugarrizko urteko lanaren ondoren, zein zailtasunak ditu oraindikan ere gauzak euskaraz egiteko herri honetan. Bueno, toponimia, izendegia, kronologia, kontzeptu historiografikoak dana zegoen eiteke, neurri batean, gauza batzuk eginak, beste batzuk egiteke, eta, bueno, zaila da hori indikan horrelakoak egitea hemen. Ez bakarrik historiografian, beste arlo askotan ere. Beraz, nork irakurri behar du liburu hau, Xabier? Bueno, herri honen muinan edo zenan sartu nahi dana. Izan ere, liburu irekia da. Eta ez da ere liburu bat guztia goitik bere irakurtzekoa, kapituloka ere irakurri daiteke, gauza interesgarriak badira, batzuentzat atal bat, gure historiaren parte konkretu bat igual ere kargarriagoa izan daiteke, baina guztientzako idatzita dago edo zein euskal herritar batentzat. Xabier, eta noiz dauka hasiera liburuak, hau da, historia oso handia eta oso luzea da? Euskal Herrikoa da? Hori da, orduan? Nun jarri zen, hemendik hasiko naiz? Hemendikan, oain dela 40.000 urte, heldu zan emakumezko bat gaur Orio deitzen dugun toki horretara, eta altxarrin margotu zuen izugarrizko uro handi bat, bisonte bat, 3 metrotakoa, gorriz eta okrez, eta hor dago, ikusgarri bera indikan, eta hori da lehenengo orrialdea. Hori da, Hori da lehenengo orrialdea. Xabi, hurrengo galderazuk egin ze. Nork deskubritu zuen, oran aipatu duzuna, aurkikuntza hori, Barandiaran eta taldea izan ziren? Bai, Arantzadiren eskutik, norbait etortzen zaigu hori dana. Eta, bueno, hemen egin duguna sintesia da. Orduan, ez da, aurkikuntza ez da ikerketa liburu bai, eta sintesi liburu bat askotan oso zaila da, dakiguna orrialde kopuru murriztu batean jartzea, eta kasu honetan 600 orrialde izan dira, baina 40.000 euro urte dira, alegia Xabier, eta askotan esaten da, ez da, iraganeko gauza batzuei buruz, ez da ongi zaharkitu edo ez da ongi zahartu, gu atzera begira jarri ezkero nolako herria izan gara? Bueno, herria aberatsa eta kolore askotakoa. Eta imaginatu, garai ezberdin guzti horietatik pasata zenbat gauza konta daitezken. Zenbat pertsonai. Badibidez, esan dezakegu lehenengo gizonetako bat dakiguna bai izenez historikoa da Otsoa, erregea. Horrek Euskal Estatu bat osatu zuen Urbioneko mendilerroetatik gaur eguneko Poitier zaino, hau da Loiraren iparraldera. Eta gero badugu lehenengo emakumezkotariko bat da
Zub, Baskoia, hau izan zen baitua Euskal Herritik eta bilakatu zen Kordobako kalifaren emaztea edo garai hartan favoritua. Nola izena zuen? Zub. Hoi da izango zen artizarra edo. Ez zara bakarrik aritu lan honetan, Xabier, Unai Belaustegi eta Iñaki López de Luzuriaga ere kide izan dituzu proiektua aurrera ateratzeko. Zein izan da zuen elkarlanaren premisa? Lan handia eta elkarrizketa luzeak, eztabaida asko, ez gaude beti bat, ez gara beti bat etorri, bai? Ez zabaten denarekin adoz. Ez da gutxiagorik ere. Eta gauza asko zeuden, bai, debatitzeko ez jota bat, nola egin behar genuen, zein zen behar zen prozedura, eta, bueno, hirurek egin dugu ekarpena ikuspegi ezberdinetatik, baita ere mundu ezberdinetatik, eta hori bai, batu egin gaitu hori, pizkal norabidea eta helburua. Dala barrutik eta gure hizkuntza honetan egitearena. Eta esan bezala, gauza asko zeuden erabakitzekoak, bai, izendegia besterik gabe horrek bakarrik eraman ditu orduak eta orduak, debatitzen, diskutitzen, ikusten aurretik ere zer egin den, zer idatzi den, batzuetan ez geunden egon behar ginen tokian edo ez genuen beharrezko gakoak aurkitzen azkar, eta hori, pentsatzen genuen lan errezagoa izango zela, azkenean 4 urte, gutxi gora bera izan. Eta zure hitzetan gertaera gakoetan jarri duzue begia? Ze gertaera dira horiek? Asko dira, gertaera, aro-zaro asko daude, baina tira batzuk oso bertakoa, oso gertukoak. Nik megalitismoan eta mundu horretan sartu nintzen Oteizaren eskutik. Altzuzan Oteizak osatu zuen Altzuzak unibertsitate horretan, eta megalitismoa asko eta asko mintzatzen zigun. Baino, besteak beste, gaur eguneko historia garaikidera hitz egitera, imaginatu, nik nire lehenengo pausoak eman ditun Isaka Tutxa, jagi eta gudari hoia. Zenaren eskutik, Euskadi Irratia Venezuelakoa oianan zegoen ura. Zen etxola, mikrofono bakar batekin, imaginatu gaur. Hortaz hori da baita ere gure historiaren kapitulo batzuk bizi izan ditugu. Zure hitzetan, Xabi, herri zapaldu gisa jarrera kontraesankorrak hartu ditugu batzuetan. Zein dira jarrera horiek? Bueno, askotan gure artean, herri guztiak bezala, izan ditugu gure barru eztabaidak eta gerrak eta konfliktoak, batzuk oso bortitzak, beste batzuk ez, haide nagusiak da horietako bat, eta kontrakoak ere izan ditugu. Adibidez, 19. mendearen hasieran, amaieran barkatu hori izan zen gure menderik beltzenetariko bat, historian, bukatu zen Gamazadarekin. Gamazada izan zen herriaren batasuna da hor ikur Euskal Herria osoak, kasunetan Euskal Herria batu zen, baina beste kasu batzuetan, arras zatituta egon gara, haide nagusia da kasu bat, 37ko gerra da beste bat, eta horrelakoak badira, noski. Beraz, historiaren ikuspuntutik, zerk egin gaitu herri zapaldua? Bueno, zapaltzaileek, suposatzen dut, genozidioa. Pairatu dugu genozidioa, paretzen ari gara genozidioa, eta hori ikus dezakegu adibidez, guztiok ezagutzen dugu Hondarribia eta Hendaia. Bi herri, anaituta, tamalez ibai batek banatutakoak, bietan ditugu eskola publikoak. Hendaian ikasleek ikasten dute frantses literatura, besteak beste, eta ikasi dute Racine. Eta zein importantea den Racine, eta zein ignorantea den Racine nortzen ezagutzen ez duena. Alde honetan, Hondarribian gauza bera, eskola publikoak, literatura espainola, ikasi dute Berceo zer importantea den, eta zein ignorantea den, Berceo ez dakien pertsona bati galdetzen bali badiozu, Berceo nor da, ez dakit, ignorantea. Baina inork ez daki Hendaian norden Berceo. Inork ez daki Hondarribian ikasleen artean nortzen Racine. Badute gauza bat amankomunean ikasle guzti horiek, eta da, batzuek ez bestek ez dakitela norden Loramendi edo Txirrita edo Bilintz edo Anton de Badia. Eta hori da genozidioa. Genozidiaren... Genozidio kulturala.
Xabier, aipatu duzulen irakaslea zara, eta badakigun, Nevadako Unibertsitatean genozidio ikasketetako irakaslea zarela. Gazari buruz galdetu nahi dizugu, Palestinari buruz galdetu nahi dizugu. Genozidioa da? Nola ikusten duzu kontua? Bai, absolutamente genozidioa da. Hori ez da bakarrik nik esaten pentsatzen duena, ez bakarrik Gazan gertatzen dena, baizik eta Zisjordanian ere gertatzen dena genozidioa da. Eta Amnistia Internazionalek Nazio Batuen erakundeak eta beste erakunde askok aipatu dute, bai, genozidioa dela. Hau oinarrian, eta tamalez ikusten zen, hau gertatuko zela edo gertatzeko arrisku handia zegoela. Bigarren Mundu Gerraren amaieratik datorren historioa da, Europan ekoiztuta, 17 milioi pertsona hil zituzten, akatu zituzten Europan 33 eta 45 bitartean, eta Europak ere bazituen ekialde hurbilean mandato horiek, kolonia horiek, eta horre guztiak utzi zuen bortizkeri uin bat, eta uin horiek historikoki errepikatzen dira, eta gero sortzen dituzte bortizkeri uin berriak, ez? Lehenengo israelitak heldu zirenean Palestinara, ja zatituta zeuden, 4 alderdi nagusi zeuden. Gaur egun esaten da sionismoa violentoa dela eta ez danak. Zegoen, eta badago oraindik eta oso bizirek, eta nahiko fuerte, sionismo eskertiar progresista, alderdi laborista, pizkat gaur egun zehatzen duena, multzokatzen duena, eta garai hartan Mapai zelako alderdiak, sortutakoak, baina era berean baziren baita ere, etorri zirenak gorroto handi batekin, galdutakoaren gatik, edo beste arratzoi batzuen gatik, eta Irgun sortu zuten, gaur egun Likud da Irgunen ondorengoa, hor dugu Ariel Sharon eta Netanyahu, eta, ultra eskuin bortitz hori, erlijioz tintatutakoa, eta munduko punta guztietan oso antzekoak dira, eta emaitza antzekoak ere ematen ditu. Eta emaitza horiek zein dira? Historiari begira nola gelditu dira genozidioak? Bera, gelditu dira asetuta. Horrela ikusten ditugu, adibidez, zean gertatu zena, Armenioekin gertatu zena, edo Ukranian gertatu dena, historikoki ez bakarrik behin, baina bitan edo irutan gutxienez, Europan askotan, edo Myanmarren, edo Sudanen, edo Darfurren, edo Ego Ameriketan, edo Ipar Ameriketan, Natibo Amerikarrekin. Normalean hauek bukatzen dira hori, asetzen denean, eriotzak asetzen duenean gizarte bat, eta gerora atzera begiratzen dugunean beti galdera bera egiten dugu, eta hau zergatik. Heldu gara puntu honetara eta hori dena zertarako, zergatik gertatu da, eta nola gertatu zen. Eta berriz eta behin eta berriro errepikatzen den gauza da. Eta nola bizi duzue gai hau, Estatu Batuetako unibertsitateetan orain Trumpen agintaldi betean esango dugu? Resistentzian, azkenean gaur egun ia debekatuta dago ofizialki ez, gai hauek aipatzea, gure departamentua gainera hori da, nola baita esateko genozidioan eta giza eskubideetan orokorrean oinarrituta dagoena, eta Washingtonetik, moztu dituzte diru laguntza guztiak, mozten ari dira erabil daitezkeen hitzak eta kontzeptuak eta diru laguntzak eskatzeko eta bar, gurea unibertsitate publikoa da, eta horren kontra paratuz eta borrokatzen. Eta genozidak nola epaitzen dira? Galdera izango zen, epaituak izan diren inoiz. Nurembergen epaitu ziren batzuk, eta hori da kasu, nik uste kasu historikorik oberena. Baina beti kontatzen dut anekdota hau, Einsatzgruppen delako unitateak, horiek izan ziren, hil zituzten 1.000.000 pertsona lau urtetan, Sobiet Batasunean nagusiki, eta Nuremberg osatu zenean ez zegoen epaitzerik haiek. Ez zuten epaitu behar. Eta Frentzek delako, pizkat fiskalaren bulegoko pertsona batek galdetu zion, honi, fiskal nagusiari era hauek epaituko ote zituzten, eta besteak izan zion, Jacksonek izan zion, ez zutela dirurik, baino berak nahi izan ezkero bere denbora librean, eta dirurik gabe hori kasua montatu zezakela. Eta noski honek esan zuen baietz, orain hilda, aurrek urtean, kasik 100 urterekin. Baina esan zion, 24 pertsona bakarrik epaitu ditzakezu.
Eta zergatiko 24, segelan 24 eserloko besterik ez ditugu. Horrela... Hori da kasuriko berena. Eta izango da, Netanyahurentzat izango da Nuremberg bat edo... Espero ezagun baietz, baina normalean ezagun. Beste aldera begiratzen duten asko daudelako? Bai, eta gero, nazio batuen erakundea antolatua dagoen moduan, edo aiako epaimaia eta antolatua dagoen mundua, justizia antolatua dagoen mundua gaur egun munduan, ez da egokia hori gertatzeko. Eta indarra izatea aski da gauza hori saihesteko. Ikusten baldin baditugu epaitu diren kasuak dira, Jugoslavia zaharrean ez gertatutakoak, Europan interes politikoa zegoelako horretarako, edo Iraken, edo Ruandan bezalako herrialde txikietan, non ez dago urrerik, ez dago petroliorik, ez dago ezer, hortaz kasu horietan bai epaitu dira kulpanteak, baina bestenaz ez da inoiz gertatu, baizik eta holokausto horretan. Xabier Irujo, jarraituko genuke zure klase partikular bat hartzen, oso gustora gainera, baina joan beharra duzu beraz agurtu egingo zaitugu, ala eta guztiz ere gogoratuko dugu nola hemen dagoen zuen liburu berria, Iraganaren lekuko, Euskal Herriaren historia, Euskal Herriak Euskal Herriari buruz idatzia, ezta? Bai. Eta Iñakiren eta Unairen partez, besarka da hundia, eta liburua hemen utziko dizuegu. Oso ongi, zoragarri. Eskerrik asko benetan gustu handiz irakurriko dugu, eta gure ikusentzulei ere liburuaren berri emango diegu. Eta noski, opari bezala ere, egun ematean tokatuko da. Badakizu esari honetan opariak egiten ditugu latarteka, egun ematean oparituko dugu Iraganaren lekuko. Xabier Irujo, benetan plazera handia izan da zuen izatea. Besarka da itzuli zure kideei eta nahi duzun arte. Mila esker, ongi izan.